ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, errukirake jaiko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eramaten zara betiko bizitzara. Aintzat zure jauna, eta pakea lurrean, hareko gizonei, hainan bita zaitulako, gorazu, bedekatuazu, goresten zuri, auspesagurta eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jamoiko aita guztia luna. Aintzat zuri jauna, eskerrak zuri. Zuk heltzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk heltzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia, aitaren eskualdean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintzat zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintzat zuri jauna, eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz, jainko jauna, gizon emakume guztiak zure semearen burutzeko heriotzaz salbatu nahi izan dituzu. Egizu misteri hori mundu honetan ezagutu degunok, erospenaren fruitu eritsi dezagun zeruan, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Zebakien liburutik, egun haietan hor menditik itsas gorri aldera abiatu ziren erretarrak, edoko lurraldea inguratuz, bidez aspertuta, jainkoaren eta Moisesen aurka marmarrean hasi ziren, zertarako atera gaituzu Egiptotik, basaportuan hiltzeko. Ez da ez horirik, ez durik, eta asperturik daude janari txar honekin. Orduak jaunak, ozoi miztodun sugeak bialbiz izkion herriari. Hauek ozta egiten zieten, eta izaera asko hil ziren. Herria Moisesengana joan zen, eta esan zion, bekatu egin dugu jaunaren eta zure kontra marmaren ginez. Eskaiozu jaunari ken ditzala sugeak gugandik. Egin zuen otoitz Moisesek herriaren alde, eta jaunak esan zion, egizu suge bat eta ipini agar baten muturrean. Sugea bozkatuak izan diren guztiak, ari begiratzen badiote, sendatuko dira. Egin zuen Moisesek tupikizko suge bat eta agarren muturrean ipini zuen. Sugeren batek inori ozka egiten zionean, tupikizko sugeari begiratzen zion eta sendatu egiten zen. Jaunak esana. Kanta.
baizik betiko bizia izatezan. Jangoiko ez baitu bere semea mundua galtzea bidali, baizik haren bitartez mundua salba dadin. Jaunak esanak. Gurutze santuaren goralpena ari gara ospatzen. Eta lehen Vatikanoko bigarrenak egin zuen erreforma liturgikoan aurretik maiatzaren 3 ospatzen zen gaurko festa hau. Baina horregatik urte osotan, Vatikanian maiatzean ospatzen da, maiatzeko gurutzea eta hola. Baina erreforma liturgikoak garrantzi handiagoa emana izan ziren garai liturgiko bereziei. Hau da, Garrizuma, Paskoaldia, Eguberria eta Abendualdiari. Eta maiatzaren 3 beti Paskoaldia tokatzen zenez, horregatik aldatu egin zen beste zenbait ospatzen eta beste zenbait santu aldatu ziren bezala. Eta geroztik irailaren 14ean ospatzen da gurutze santuaren goralpena. Kontutan izaten dugu batez ere momentu historiko bat. Eta da, Konstantino enperadorearen amak, hau Santa Helenak, 3. mendean, halako espedizio berezi bat burutu nahi izan zuen Jerusalenen garai hartako arkeologorik hoberenak bertara eraman da. Jesusen gurutzea aurkitzea, horixe zen helburua, eta lortu zuten. Garai hartan gurutzea oso gauza normala zen. Erromatarrek erabiltzen baitzuten, bertan gaizkileak hiltzeko edo erromara etxaiak ere hiltzeko nolabait ere torturatuz eta oso erlioz gogorra zen, baina ez da Jesus modu hortan hil izan duten bakarra. Ohizkoa baitzen, gaur egun Siria elektrikoa edo izan daiteke bezala, garai hartan alazan gurutzea. Horregatik, Jesusen gurutzea zela bereizteko, ezinbesteko izan zen Pilatok bertan jartzea agindu zuen idazkia. Hoiak normalen beti horako gurutze txikitan, normalen bakarra iniziala jartzen dira ingri. Baina berez, iruzurtzetan zegoen jarreta, Jesus Nazareno, Euskal Bideon, latinez, griegoz eta hebreoz, eta modu hortan jarreta zegoen. Eta idazki hori esker bereiztu zuten Jesusen gurutzea ez da. Geroztik, puskarik handiena momentu dutan Erroman dago, Santa Croce Jerusalem elizan, baina gero munduan zehar daude halako puska ezberdinak Jesusen gurutzeko ezpadak toki ezberdinetan. Gurean esate baterako, Aralarako, Samire irudiak barrunen eroke bat, puske bat, Nafarroko errege batek gurutza batetik ondena 1000 urte ekarritakoa. Baina, modu hortan, eta horixe da gaurkoan kontutan egitzen duguna. Santa Helenak lortu zuela Jesusen gurutzea aurkitzea. Eta gurutzea, guretzako kristauntzako, gure ezaugarririk nagusiena dugu. Eta Jesusek esan nahian erabat aldatu zen. Erromatar batek gurutze bat ikusi eta halako tortura instrumentu bat ikusten zuen. Baina Jesusek bere bizia bertan emanez, gaur egun kristaunok ikusten dugu maitasun, salbazio, barkamen ikur bat bezala. Horixe da Jesusen nahi duena. Gurutzeak hori ekar bezailua gogora. Jainkoak maite gaituela. Jainkoak salbatu egin gaituela. Eta nahi duela gu ere elkar maita dezagula, berak maite gaituen bezala. Horregatik, gaur egun gurutzeak justo kontrakoa adierazten du. Alde batetik, adierazten du fedea, ikusten dugunari etxe baten, medikio baten, edota kotxe baten, edo horretek lepoa berabala gurutzeak fedea adierazten du. Jesu Kristorenak dugun fedea. Eta bestetik ere fede gurutzeak maitasuna adierazten du. Pertsonei laguntzeko, kalidadea, elkartasuna, horienak esan egiten gurutzen. Eskatzen dugu jaurlarik gaurko festa ospatzeak gure fedea sendotu eta indartu bezain.
eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean intzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko itar guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eskatuko dugu, gaur honetan bakearen alde, munduko gerrak, gorrotoak, injustiziak buka daitezen. Eska dezaio jaunari. Guztiak jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaio jaunari. Eta zuhaitzean izan zen garaitua, zuhaitzean garaile izan dago etxaila, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eronen bitartez, aigeruek zure onditasuna kodesten duten. Espiritu doazuek zure ospea adoratzen, goiko indarek zure ospea zagurren duten, ostasun berak bainitu zerutan guztiak enkartzen. Ona bezazu jauna, haien korespenekin bat egin ditzagun guk ere gure kantu hotxak. Canta de Saúl.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaskei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza data, zuen zaten nago dena. Afalondo berdinkan, zazurik berriz eta eskerrak emanez, bere ikaskei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaniz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu daituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogorarizat jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogorarizat jauna, bizteko itxaropenean bandiren gure senideak eta hildako guztiak harintzazu zure orbegiaren agitan. Bereziki, Jose Antonio Ansa, etxako botatik ateratako guztiak. Joan zen senide Josean, nola ez izan gaurkoan, odoitzez elkargin ezketan, izan gaurraren alboan. Errukizak izkidu arren guk guztiok betiko bizitzetik dezagun jagoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin horiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jagoikoa guztitun horri Espiritu Santuarekin batean oso eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agin eta erakutsiari jarraitu, ditu gabe esan dezagun. Gure eta zerrena santo izan zure izena, eta horrekin zure reino, egin beti zure nahiak zegoen bezala gurean ere, emaiguzu gaur egunotako biak, barkatu gure zorak, gure bezozenak barkatzen diozien zero, eta ez izan nahiak, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik eman duzu pakean gurean. Zure errukien eskartxekatutik garbi bizi daitezen eta estuakietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaitaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begiraz zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa bezala amaiozu elizari pakea eman batasuna errege biziko izerak gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Amaiozu pakea errekari. Maria,
bizi berritu dituzunok, eraman gaitzazu piztu eraren zorion, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldi